Gero eta euskal preso eta ieslari gutxiago dago, baina gorantz doa preso eta ieslari hoien kopurua. Horien kaleratze bidea nolakoa izaten den ezagutuko dugu datozen minutuetan. Bide horretan laguntza ematen dien Harrera elkartearen eskutik egingo dugu. Elkarteak berak egiten duen lana eta egungo errealitate berriaren aurrean abiarazi duen 5.000 baietz bazkibetza kanpaina ere ezagutuz. Astera doa berbagai saioa. Eta 2012 urtean jaio zen Harrera elkartea. Euskal Herrian espetxea, erbestea edota deportazioa pairatu duten emakumeen zein gizonezkoen gizarteratzean laguntzeko. Dispertsioa amaitu zenetik egoera aldatu egin da ordea, eta horrek elkartearen betebeharrak aldatzea ekarri du era berean. Gurekin dira gaur Ibai Iriarte, Harrera elkarteko kidea, eta Txus Goikoetxea, elkartekidea eta preso ohi arrasatearra. Ibai Iriarte eta Txus Goikoetxea, kaixo eta ongi etorri bioi. Kaixo. Tira, 2012an hasi zuen bere ibilbidea Harrera elkarteak zerk bultzatuta? Bueno, 2012an Harrerak bere burua edo sortzen da, finen behar bati erantzun bat emateko, ez? Euskal preso politiko ieslari eta deportatuen etxeratzea, antolatu beharra zegoela hausnartu zen, eta zentzu hortan, pixu hori ezin zela bakarrik preso edo kide horren inguru lagun familiaren bizkarrer hori, ez? Eta antolatze behar horretatik sortu zen Harrera elkartea. Motivazio politikoagatiko, delituengatik zigorra bete edo betetzen ari biren pertsonak dira, hartzaileak, beste presoekin alderatuta espetxealdia baldintza berezietan bete behar izaten dutenak, zein baldintzatan? Bueno, ni presoia naiz, 2012an zeran emezortzian ateran izan espetxetik, duela 7 urte, eta esango nuke baldintzak asko aldatu direla ibilbide horretan. Gu preso ginela eta lehen gradua eta dispersioarekin amaitu bitartean, preso erori eta lehenengo egunetik lehenengo gradua deitzen zaion modalitate batean, espetxean oso restriktiboa, oso hertsia den modalitate batean kokatzen gintuzten. Azaldu behar da, ezohiko egoera bat dela. Espetxeen munduan edo dauen jendartearen baitan, eguneko batei edo zehatzen dion modalitate bat da, eta gainera behin-behinean ezartzen dena printzipioz. Arazoak pilatzen joaten diren heinean eta zigorrak pilatzen joaten diren heinean, edo kanpotikan oso egoera delitu bat deigarri edo oso mingarria izan daiteken zera batengatik ezartzen dana. Eta beti ere urte bat, 2 urteko perspektiba batekin. Guk aldiz, nire kasu, lehenengo egunetik lehen graduan kokatuak izan ginen, eta azkeneko egunera arte horrela jardun, bai. Suposatzen duena, egunean 4 orduko patioa, eta batez ere isolamenduan kokatutako lehen graduetan, egunean 3-4 personekin harremana edukitzea 4 ordu horietan. Bestela bakardade hutsa, ez ikuspegi perspektiba bat, oso eremu hertsia eta motza, adibidez, patioa edo ibiltokiak 15 metroko luzera eta 5 metroko zabalera batean, dena lurraren altueran, inoiz eskalera bat edo koska bat igo gabe, nire kasuan 12 urte izan zinen egoera horretan, baina badira preso kide gehiago egon direnak ere. Hortik, gero igual pasako gara irtetzeko momentura eta zer suposatu dezaken. Nik suposatzen dut, egoera horrek espetxealdi batek berez eragiten dituen ondorioak areagotzea ekarriko duela, ezta? Bai, ekartzen du sozializatzeko eta komunikatzeko erreflejoak eta gaitasunak asko apaltzea.
bista galtzea, adibidez, eta arazo psikologikoak, estresak, antsiedadeak eta oso ohikoak dira. Nolabait, motivazio politikoko zera hauek eduki dugu bai kolektiboan antolatua egoteagatik eta herriaren babes bat, eta horrek asko laguntzen du aurrera egin ahal izaten. Baina ikusi izan dugu hainbat presio sozialetan naiz hilebeteka gainbera bat oso azkarra. Baldintza horietan espetxealdia igarota, zuk esan moduan, 2017ko abenduan okerrezpanago atera zinen kartzelatik. Nola gogoratzen duzu momentura? Egun batetik bestera, irten zinen kalera, zeintzu izan ziren orduko zure premiarik nagusienak, nola gogoratzen duzu orduko zure egoera hura? Bueno, desberdingo nituzke lehenengo 3-4 egunak, abenduan 20an atera Santamaz bezperetan, beste gauzen artean, eta igande asteazkenetik igande bitarteko egun horiek dira dena emozioa, dena zera da, eta baita ere gogoratzen dut bigarren etapa izango zitekenaren hastapen hori. Astelehen goizean, Premio San Pedro nire kidearekin, Arrasateko kalean bio bakarrik. Eta hortik jarraian, jada eguardirako, Eroskiko tabernan, harrerako kide batekin geneukan hitzordua, eta hor ere anekdota polit bat gogoratzen dut, nola atarian bai batean kokatuta zegoen, eta 100 metrotara edo ikusi nindun, altxa eta inguratu zen esanez. Nire gana etorriko aiz noski, hor antzeman daiteke begiradan, ibiltzeko eran eta ze suposatzen duen hainbeste denbora olako baldintzatan egotia. Persona batek, distantziara nola kokatu zuen. Ezberdin sumatu zintuzten. Bai. Eta nola izan zen, elkarrekin harremanetan jartze hori? Elkartetik bertatik ipintzen dira zuekin harremanetan, zuek familiaren bitartez heltzen zarete urengana? Hori gerora jakin dut, baina harrera saretuta dago hainbat herritan, eta tartean orduan ere bazuen kidego bat, pixka bat herri honetan kokatua, eta haiek egin zuten guk jakin ere ingabe harrerarekin hitzordua eta esan ziguten. Noiz eta non egon bergina. Eta alaxe elkartu zineten, diozun moduan, egun horretan, Arrasaten, eta elkartetik zertan lagundu behar izan zizuten zuri nagusiki zein zen zure egoera? Hori izan zen lehenengo harreman bat, eta nik batez ere eduki nuen aginak oso baldintza kaskarretan atera nituen. Orduan, eman zizkidaten pare bat kontaktu aginlari batzuena, non eta haiek ere saretuta zeuden harrerarekin. Lagun bolondrez edo prezio adostuan eta bat zeukaten. Hain diagnostiko bat egin zidaten, esanez, bi aukera dauzkazu. Proteksi bat jarri eta kentzeko proteksi bat ezarri edo implanteak ipintzea. Aurrekontuan sekulako desberdintasuna dagoenez, nik ezingo nukeen implante sistema bat ezarri, baina harreraren laguntzaz eta kredito baten bidez, ahal izan nuen eta egun implanteak dauzkat. Horri eskerrak beraz, pixka bat ahoa konpontzeko jasotako laguntza garrantzitsua izan zen zuretzako. Halakoetan eta zertan gehiagotan laguntzen zaie kartzelatik irtendakoei harrera elkartetik? Ze premia izaten dituzte nagusiki? Premiak anitzak. Eta harreratikan, bai espetxetikan edo baita atzerritikan bueltatzen den pertsona horri neurriko trajea egitea tokatzen zaio. Bakoitzari neurrikoa egiten zaio, ze batzuk dituzte premia batzuk, beste batzuk, batzun premiak puntualak dira, beste batzunak luzatuko dira urtetan. Halare, garaia hartan, esan dut, presoen irtera eta presoen irtera ibilbidea aldatu da neurrian, harreraren eskaintza eta harreraren egitekoa ere aldatu da. Esan dut, egoeratara egokitzea da dugulako. Garaia hartan esango nuke,
espetxe urte luzeak eta iluntasun horretatik azkeneko zigako atea pasa eta askatasun osoa eskuratzen zen eta harreraren lana nagusiki osasun arloan kokatzen zen. Zergatik? Lehenengo graduan islamentuan, Txusek esan duen bezala, bizta galtzen da, psikologikoki oso gogorra da hori jasatea, eta osasun arretarik ez dago espetxeetan, eta oso eskasa zen presoek jasaten zuten osasun zerbitzua, ezta? Eta zesanik ez, atzerrian askotan egon daitezken, egon diren pertsona guztiak, ezta? Orduan, hortan zentratzen zen nagusiki, ez? Gaur egun, harreraren lana asko zanitzagoa da. Lanak bilatzetikan, etxe bizitza topatzera, osasun arreta noski, laguntza administratiboa ematea, tramite administratiboak egiteko, kontu korronteak ireki, nortasun agiria berritu, gida baimenak ateratzen lagundu, osasun txartelak, erroldak, diru laguntzak, RGIak, jubilazioaren tramitazioak, eta zentzu horretan, laugarren hildoa eta oso importantea da laguntza ekonomikoa. Laguntza ekonomikoa, finean, agian gero goitzen dugu ez, baina momentu honetan presoak irteteko aukera ezberdinak dituzte, eta transizio hortan, zenbait preso, egunero ateatzen dira ikasketak direla, edo lan voluntario bat egitea dela, ezta? Eta, preso hauei, pertsona hauei, laguntza ekonomiko bat eskaini bartzaie, finean kalea ateatzen zean neurrian, gastu batzu sortzen dialako. Garraio hartu behar dezu, bazkaldu behar dezu, eta orduan laguntza finantzieroa edo ekonomikoa hor kokatzen da, eta horrekin batera, eta kezkatzen gaitun gai bat da, kontribuzio faltagatikan, hau da, 15 urtetikan bera lan egin duten preso asko kalera ateatzen dira, eta hauek pentsiori gabe ateatzen dira, pentsio ez kontributiboekin ateatzen dira kalera, eta miserira ezin ditugu kondenatu, ez? Urte luztako kondenak edo pairatu dituzte, eta behin kalera ateatzen direla ezin ditugu kondenatu miserira, eta hor ere, harrerak gutxieneko diru laguntza bat, edo diru bat ematen die, oinarrizko bizi baldintzak kubritu alizateko, ez? Orduan, Hilerokorako. Barkatu? Hilerokorako. Hilerokorako, bai. Orduan, harrerak momentu honetan, naiz eta bakoitzari, Balenciagak egiten zuen bezala trajea, konfekzio egin, guk egiten dugu lau arlotan. Laguntza ekonomikoak edo hildo ekonomikoa jorratzen dugu, laguntza administratiboa, papeleo guztiak egiten, lana ikasketak eta bilatzen, eta laugarren azpiegiturak, ez? Etxe bizitzak izan, edo eta arlo horri erantzunen ematen, ez? Lau lerro eta bakoitzari dagokion epe eta denboran. Finean, harreraren lana da, etxeratzei modu duinean egiten laguntzea. Eta hoi, bermatzeko baliabidea jartzea. Lanari dagokionez, suposatzen dut lana egiteko adinean eta baldintzetan bueltatzen direnei lana topatzen laguntzen diezuela, zeintzu izaten dira kasu horretan zailtasun nagusienak? Kasu horretan zailtasun nagusiak izaten dituguna, alde batetikan, enpresa arloko eragile ezberdinekin harremana ditugu, eta harreman horietatikan, gu bai badakigu, irteten ari diren preso horien kurrikulumak lantzen ditugu, eta orduan norberari bere ibilbidea egiten diogu, ez? Zailtasun nagusiak zeintzu dira, momentu honetan, iraganen ez bezala, Eusko Jaurlaritzak espetxe kudeaketa hartu zuenetikan, eta presoak bigarren graduan daudenetikan, badaude irteeteko aukerak. Hau da, ez daude zigor osoa bete eta hurrengo gunean kalean, baizik eta sartu irtenak ematen dira espetxetikan. Sartu irten hauek antolatzeko, adibidez, lan kontratu bat baliagarri izan daiteke, egunero espetxetikan atera, lana egin eta gauean espetxera itzultzeko, ez. Zein da arazoa? Zenbaitzutan espetxeak proposamen hau egiten dio persoari, harrerak lanpostu bat bilatzen du, gauzatu dadin aukera hori, espetxeak onartzen du, Jaurlaritzara konpetentzia duena eta azken onarpena eman behar dion administrazioak 2 hilabete, 3 hilabete pasa dezake ebazten,
eta azkenek onarpena etorriko litzateke. Zein da arazoa? Arazoa da, guk lan kontratua proposatu eta lan kontratuei edo presori lanean hasi artean, pasa daitezke 2 hilabete, 3 hilabete, edo denbora bat guk zehaztea ez daukaguna. Eta gaur egun badakigun nola dagoen lan merkatuan, nun langileak barrualmadia behar dira orain. Hau da, udaran ostalaritzak lana izango du. Guk momentu honetan lana proposatu dezakegu ostalaritzan lan egiteko preso bati kaleratea dadin, baina honen onarpena iritsi daiteke urrian. Ziurgabetasun horrek eta administrazioaren utzikeri edota denbora tarte luze horiek, ebazteko denbora tarte luze horiek, arazo bat bihurtzen ari zaizkigu momentu honetan modu realean, ez? Hau da, bergizarteratzeko politikak legez planteatzen dira, baina gero ejekutatzeko garaian arazoak daude, baina arazoak dira administrazioak ez daukalako arintasunik hauei erantzuna emateko. Ari gara aipatzen ez da, iragana eta gaur egungo egoera aldatu egin delako ez da, urruntze politikaren amaieraren ondorioz, espetxe ibilbidean ematen ari diren pausuen eraginez, eta nagusiki Jaurlaritzak ez da, pixka bat espetxen kudeak eta bere gain hartu zuenetik, 2021 batean aldatu da errealitatea. Gaur egun irteera, aipatu moduan progresiboki egiten da, hori eta zer gehiago esango zenukete, nolakoa da errealitate berri hori? Bueno, nik esango nuke, lehenik eta behin, salbuespen egoerak neurri handi batean amaitu direla. Hau da, momentu honetan, Euskal Preso Politikoen kolektiboari planteatzen zaiola, preso arruntek izan ezaketen, ez da bakarrik Jaurlaritzak hartu dula konpetentzia, baizik eta legedia betetzen ari dela. Ohitu gea hainbeste urtean salbuespeneko egoera batean bizitzen, nun salbuespen egoera hori normalizatutzat hartzen genuen normala ez danean. Esan bezala, 1%ak ere jasatez duenean, preso guztietik 1%a zegonean egoera horretan. Beraz, momentu honetan, salbuespen hori neurri handi batean kenduta, ez erabat, oraindik ez dago erabat kenduta eta, ibilbide hau egiteko aukerak sortzen dira. Ibilbide hauetan zer da? Zigorraren laurdena betetzetikan aurrera hasi zaitezke, esandakoak, ez? Lanpostu baten trukean, ikasketa baten trukean edo lan voluntario baten trukean kalea zapaltzen, ezta? Ostean, 3. gradu bat etorriko litzake, nik uste hau jendeak gehiago ulertzen dula, eta ostean kontrol telematikoa eta baldintzapeko askatasuna. Ez, transizio hau, luzatu daitekeena zenbait urtetan, ematen du bergizarteratzeko aukera eta erreztasuna, baita ziurgabetasuna ere, eta antsiedadeak sortzen dituna. Zergatik, lehenago, ematen zan egoera bat, zuk bazenekin noiz bukatuko zen zigorra, eta ibilbide hau, malgutasun hortan ere ez da berdina. Batzutan, gehiago luzatzen da, batzutan espektatiba batzuk sortzen dira, betetzez dianak, administrazio publikoa oso mantxo funtzionatzen du, erantzunak oso mantxo datoz, eta guzti horrek ere sortzen du ziurgabetasuna. Baino bestaldegia da, harrerari berkokatzea ekarri diola, ze harrerak momentu honetan, lan kontratua bilatu behar ditu, ikasketa matrikulak kudeatu behar ditu, administrazioaren aurrean paperak egiten lagundu behar die kontu korronte bat irikitzen, besterik gabe, nomina bat ingresatu ahal izateko. Edo osasun txartela egiten, ambulatoriora joateko, ez. Oinarrizko gauza horiek, lehenago ematen ez zianak, egitea tokatzen dira. Beraz, presoak hemen daudenetikan, dispersioarekin, herri presioaren ondorioz, amaitu zanetikan, ahalbidetu da, ibilbide hori egiten hastea, ez. Eta zentzu hortan, hor gaude. Egoera berri hauei aurre egiten eta preso bakoitzak dauzkan behar horiei erantzuten saiatzen, ez? Jakinda, helburua dela, beraien etxeratzea modu duinean egitea. Eta horre guztiak noski, aurrekontuan ere eragin zuzena dauka. Iaz esaterako zenbait pertsonari, zenbati lagundu zenieten eta zenbat dirurekin, eta zeintzu dira pixka bat izpide dugun egoera berri honetara iritsi bitarteko datuak, dirutan? Dirutan, iaz 340.000 euro inguru eskaini zian laguntzetan, izan esan bezala osasun arloari dagozkion fakturak,
optikoak, aginlariak, laguntza psikologikoan, eta eskertzekoa da hemendikan arlo profesional hortan daukagun sare guztioi. Ze eurak ere, sare honen parte dira, eta harrera elkarte bat baino sare bada, eta asistentzia, osasun asistentzian, laguntza ekonomikoetan, etxe bizitza lanak bilatzen, guztira, 340.000 euro izan zian, eta hau espetxeak ustutzen dihoazten neurrian, eta atzerrian dauzkagun herritarrak bueltatzen dira neurrian azten joango da. Momentu honetan, 116 preso daude, 114 Hego Euskal Herrian, 3 estatu frantsesean, eta momentu honetan esan dezakegu 60 gora kalea zapaltzen nahi direla. Eta horiek ja harreraren laguntza izaten nahi direla. Beraz, espetxeak ustu ala, harreraren lankarga, lan volumena handituko da, eta batez ere, lehenago esaten genuen arlo hortan, pentsioen inguruan. Hau da, pentsioez kontributiboak jasotzen dituzten presoak gehoz eta gehiago izango dira, eta hauei laguntzeko beharra mantenduko da urtetan, Eta askotan esaten dugun bezala, presoen aferari irtenbidea emango zaio, behingoz, baina preso horiek izango dituzten beharrak hamarkadetan luzatuko zaizkigu, Eta guk uste dugu, gatazka politikoen ondorioetako bat hau ere badela, eta bizikidetzari eragiteko, eta bizikidetzan gure apostua behintzat eta gure alea pertsona hauen bizi baldintza duinak eskaintza izango dela. Beraz, presoen afera amaituko da, baina laguntza hildo hauek eta harreraren lanak jarraituko du. Eta berehala jarraituko dugu horri buruz hizketan, baina Ibaiek eman ditu presoen kolektiboaren gaineko egungo datuak txuz. Debagoienari dagokionez, gaur egun 2 jarraitzen dute espetxean? Bai. Bi preso daude eskualde honetan, momentu honetan. Ja kalea zapaltzeko aukerakin bat, eta bestia oandik bidean. Eta bira? Unai Parot, eta Joseba Arregi. Joseba Arregi oinatiarra, biak dabiltz ja kalea zapaltzen. Gero Arbe Arrasatearra Venezuelan edo kanpoan dago oraindik. Eta kartzelan oker espaldin banago Eskoriatzako Marixol Iparragirre. Hori ja. Eta Oñatiko Gotzon Teieria izango lirateke. Denak, bai. Aipatu ditugu premiak zeintzu diren, nola sustengatzen da ekonomikoki harrera elkartea? Norbanakoek, eragileek, erakundeek, nortzuek laguntzen dute diruz? Bazkidek. Momentu honetan 3.600 bat bazkide gaude, eta oinarrien bazkideek. Gero egia da, zenbait enpresek edo eta elkarteek ere laguntzen dutela, baina bazkidea da guzti honen funtsa, eta zentzu horretan hor kokatzen dugu, Ikusten dugu, baduela 4-5 urte, harreraren aurrekontua 80.000 eurotara iristen zen justu, eta momentu honetan eman ditugun datuek 340.000 eurotakoak dira, eta hau gorantz joango da urrengo urteetan, eta zentzu horretan eta bide horretan, martxan jarri dugu 5.000 baietz kanpaina, eta helburu hoxe da 5.000 iristea, Urtea hasi genuen 3.100 inguru, 3.600 geha momentu honetan, hau elurbola bat bezala da, Jendeari eta herrietan egiten dituzun hitzaldien bidez, kontzientzia handitzen da, jendeak jakitun egiten da egoera zein dan, eta bazkietzak handitzen doaz, Eta hoxe, gure helburua 3.600, 3.600-dik, 5.000 iristea izango litzateke, eta bazkideak dialako elkartea mantentzen dutenak eta elkarteari sostengua ematen jarraituko dutenak urtez urte, beharrak dirauen bitartean. Bazkideak gehitu eta elkartearen finantziazio muskulua handitzeko, beraz, helburu horrekin. Eta aipatu dituzu hitzaldiak, justu ere, kanpaina honen baitan, maiatzean eta ekainean zehar hitzaldiak ematen diarduzuelako, Debagoienean ere 3 izan zarete, Arrasatean, Oñatin eta Bergaran, zer moduzko harrera egin dizuete? Txuz. Ongi, bai. Ongi giro honean egon direla, beti bezala
kantitate partaitzen kantitatearen ikuspegiaren arabera baloratzen da, baina oro har badago kontzientzia bat, badago behar bat ere kontzientzia hori zabaltzeko, baina eraginkorrak izan direla esango nuke. Nik uste jendeari harritzen diola alde batetikan datuak, ez? Datu ekonomikoak. Jendeak ez du irudikatzen, etorri arte ez du ikusten horrelako sare bada honik eta sare horrekolako beharrak dituenik eta 340.000 euro gastatu zianik iazko urtean adibidez. Eta gero de baita jendeari, harritzen dio pixka bat, zuzenean ikustea zein den irtera ibilbidea, ez? Lehenago esaten genuen hori, ez? Momentu honetan ez dela espetxean zigor osoa bete eta egun batetik beste azkeneko batera pasa eta askatasuna, baizik eta transizioi nola ematen den eta nola ja harrerak presoa ateatzen hasten den momentu hortatik esku hartzen duen ahalik eta modu egokienean kudeatu ahal izateko etxeratzeko ibilbidea. Bazkide egin nahi duenak zer egin behar du, nora joan behar du, zenbateko ekarpena egin behar du? Bazkide egin nahi duenak web horritikan egin dezake, harreraelkartea.eus. Bazkidetzak 60 eurotikan gorakoak dira. Kuotak banatu daitezke hilero, 3 hilero, 6 hilero edo urteko bat. Eta errenta aitorpenean gainera onura publikoko elkarte izan da, 30%ko dohaintza jasoko dute, ez? Beraz, web horria eta bestela inguruan ikusiko dute, ez? Zaidet gu horriak esku horria banatzen gabiltza, gure helburua gainera ez da hitzaldietara mugatzea, baizik eta hitzaldien ondoren herri-herri taldetxoak antolatzen ari gara bazkidetza kanpaina hau indartzeko, eta horri biliko dira txus eta lehen aipatzen nuen saretze hori bizkat indartzea ere bada honen helburu. Bazkidetza bidez, zein bestelako parte hartze bideetatik. Gaur egun txus elkarteko kide zara zu ere, baina hartzaile izandakoa zara, ez da, lehen izpibe izan dugun moduan. Alde horretatik, ikuspegi horretatik begiratuta, zenbaterainoko pisua dauka, harrera elkartetik egiten den lanak? Harrera elkartea guretzat, bere soientzat bada ezinbesteko erraminta bat. Zentzu praktiko eta laguntza horretan eta baita ere bestelako akonpainamentuan. Lehen aipatu ditu Ibaiek hori, gauz eguneroko eta inzentziloak non eta amulategira joan edo kontu korrento bat ireki, horrelako zeatan. Oso importantea da. Gero esango nuke egun ematen den ibilbide horretan urteetan luzatu daitekeen ibilbide bat da. Ez da gauetik goizekoa, ez da ere hilabete batzutakoa ez. Bide luzea da. Eta horrek baditu ezaugarri oso bereziak izan daitezkeenak. Jendearen kontzientzian, kalean ikusten zaitun momentutik, bukatu du, hemen da, gutako bat da. Eta hori, egun, ez da erreala, preso jarraitzen dute kideek denbora luze batetan. Eta bergizarteratze horretan laguntzea ere garrantzitsua bakea eta elkarbizitza eraikitzeko bidean. Noski, elkarpen bat egiten du, denbora aurrea joan ala gatazka armatuaren ondorioak gainditzen doaz, eramango ditu seguraski zenbit ikuspegietatik belaunaldi batzuk, baina egoera honek ere eta harreranen beharrak jakitun izan behar gara luze joko dutela. Naiz eta baikor izan gaitezkeen azkeneko presoa espetxetik ateratzeko epe zera batean, beharrak oso luze joko dutela esango nuke. Txus Goikoetxea eta Ibai Iriarte, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Esker.